Idoia, Agustin Zubikarai sariaren emaitza da, eskuartean dudana, zure lehen eleberri beltza. Hasieran, zu zeu jasandako gertakari batek emango dio, hasiera hain zuzen ere, Arlet Anaut kontatuko duen historiari. Bai, Arletek gailur bat egin eta buzoian topatuko du txartel bat, hori da niri gertatu zitzaidala lagun batekin, buzoia zabaldu, txartel bat ikusi eta urtebeteko aldea zeon mendizaleak utzi eta gu jaso bitarteko tarte horretan, ez da? Eta orduan grazia egin zidan, ze pentsatu nun tipoa, deskuidatze bazinan hilda zeon, edo behintzat neka inda edo asperrin da, txartelaren zai, ez da? Eta, grazia intzian eta horregatik erabaki nun bidaltzea, ez da? Eta orduan zartakoa izan nun buruan, eta lagunari hoi esan nion, ez da? Bera, pentsa, orain txartela bidali, eta ertzaintzak otxeingo digula galdetuz, ea non eta noiz topatu degun txartela, ze tipoak urtebete damaki galduta, eta orduan ikerketarekin hasi behar duen. Eta, horrarte da, basados en hechos reales, osea, baina kontatu dudan hori da, pentsatu nuna. Nei ertzaintzak ez zidan sekula deitu, eta suposatzen de tipoa biziridola eta mendiz-mendi da bilela. Eta bai hori da arrankea, eta, gero katramailatzen dira gauzak, baina, benetan gertatutako gauzatxoa hori baino ez da, beste guztia, fikzioa da. Txartelean zioen helbidera bidali izanak Arleti bizitza aldatu egingo dio eta desagertuarekin batera arekin edo zerikusia duten beste pertsonai batzuk agertuko dira, adibidez Errementeria ertzaina edo Maitena. Bai, hor tipikoa da, ez da, nik nahi nun egin novela beltz atipiko bat, porque zuria da, edo mendian gertatzen da, ez da hiri handi batean gertatzen, ez da auzo gorrian gertatzen, ez dago txapelik, ez dago gabardinik, ez dago kerik, ez dago bigoterik, protagonista emakumea da, Arlet. Eta bai, katramilatze zaio dena, baina bai mantendu nahi nun iruki hori, ez da? Arlet da galtzaile bat edo outsider bat, gero autoridadea dago, gure Errementeria, eta gero dago fan fatal hori, desagertuaren emaztea dana edo gero hildakoaren alarguna dana, eta bai triangelu hori mantendu nahi nun, grazia egitezialako eskema horrek ere. Eta bai, Arletek txartela bidali eta katramilatze zaio bizitza, azken batean Errementeriak edo berari egotzi nahi diolako eriotz hori, azkenean asesinatu bat izango dana, eta alarguna ere tartean do, alargun beltz bat da, tipikoa ez da, dena katramilatzen da, eta Arletek egin behar duna da, ari bat itiraka edo halako investigazio bat, edo ez dakit, bere burua salbatu. Bere burua salbatzeko, harremanak izango ditu bi kide horiekin ere. Eta Amaraun horretan norbait tenkatuta baldin badago, hori Arlet da, kontzientea da horretaz, eta baita bere baitarako badaki Maitena sugegorria dela, baina hala eta guztiz goxo eta epel tratatzen duenez ondoan jarraitzen du. Sugegorria edo nola da, armi-arma, alargun beltza, ez da? Badakigu armi-arma bat dala, alargun beltz bat berezitasun oso berezia dula, eta, alargun beltz horre badaki zeintzu dian bere armak, zein dian bere ariak, eta bere arma nagusia sexua da, hori baino ari trinkoagorik edo katesendoagorik ez dagolako edonor zure sarera ekartzeko. Horregatik da bera ere fan fatal hori, baina nik ez dakit Arlet ere gustora dago, ez da? Orduan fan fatalea do nork erabiltzen du nor, ez dakit nor dagoen goxoago, igual Maitena ere oso goxo dago Arletekin. Baina goxo daude bilak. Arletek horrietan zehar irakurleari esango dio jendetasun eza daukala. Nolako nortasuna dauka berak? Arlet da punki bat, destroyer bat, zaputza, ez du jendetasunik. Jendearekin konfiantza gutxio du, zientzian edo naturan gehiago konfiatzen du jendearekin baino, ez da? Ez du filtrorik, nahi duna esaten du nahi dunaren aurrean, bate pentsatu gabe eragiten dion besteai, eta esan behar deu Asperger sindrome duna da, ez da? Asperger sindromedun batek esaten da ditula zailtasuna komunikatzeko eta harremanak edukitzeko eta baita ere arazoak bestearen larruan ipintzeko edo empatizatzeko, ez da? Baina esan dezagun, Arletek ez dula uste bere arazo bat dunik besteak dutela. Eta bai, bere izaera bitxia da, bitxia besteentzat, ez da?
Arletek ere esango izu berak ez dula kontrik eramaten, bestek eramaten jautela kontra, ez da? Igual besteak dia normalak ez dianak. Osea, gizarte hontan denok normalak izan behar du, eta berak ez du hori ametitzen, edo ez du zertan normal izan behar, edo inori permisorik eskatu behar hemen bizitzeko, baina bera uste du besteak dutela arazoa. Hain zuzen horren inguruan normala izatea edo ez izatearen hausnarketa dago liburu honetan bertan? Edo konbentzioena, edo arau hoienak, edo sinismen beti ala izan da, eta nola beti ala izan da, noiztik izan da, edo hau naturala da, normala da araua, zeinek ipini ditu arau hoiek. Konbentzioak. Esango genuke Arletek ez dula konbentziorik, baina bai konbikzioak, ez da? Eta bera oso gustora dagoela hola. Oso sakonak eta ugariak dira Arleten bakarrizketak. Hizkuntza eta lokuzio ederrez eta aberatxez hornituta daudenak. Bueno, nahi gustatzen zait hizkuntzarekin jolastea, uste Jesukriston altxorra dakagula, eta, bueno, ez dezala inork gaizki hartu, baina, jende askok esaten dit, hiztegia erabili behar izan dut, eta ontako eta besterako. Bueno, hoi ondo dago, ez da? Pandemia honekin esaten da hitz asko ikasi ditugula, tristea da hola ikasi behar izatea, ni nahiagoete liburu bat irakurriaz, eta hitz berrik ikastea. Eta esaten da baita ere, Londresea jun zintezkela ingelesezko hitzekin, bizi zintezkela, edo behintzat bidai bat egin eta komunikatu. Londreserako oso ondo egongo da, edo bigarren hizkuntzarako, baina nik uste zure hizkuntzarako hitz baino gehiago jakin behar diala, sinonimoak zer dian ere jakin beharko zenuketela, o zukela baten batek, gauza bat esateko lau hitz ere erabili ditzakezula, esamolde bat, edo atxotitzak daudela, eta zaharkutsua izan arren berritu daitezkela, netza jolas altxor bat da, eta gainera berarekin jolastu behar da, eta bueno, nik uste hori dula grazia, ere hizkuntzak ez da, eta idazteak ere hori dula grazia. Eta irakurtzen dezunean idazten aizea zure buruan, irakurle bezala, baina eta ikasten. Hori eskatzen diot ere liburu bati.